Ondarroa eta Berriatua Bizkaiko ipar-ekialdeko kostaldean kokatuta dauden bi herri dira. Historian zehar aldaketa asko izan dira herri hauen artean. 1327tik 1974 arte Berriatua eta Ondarroako hiribildua osatzen zuten. Azken urte horretan Berriatua Ondarroaren auzo bihurtu zen arte. Lotura horrek soilik 9 urte iraun zituen. 1983ko azaroan desanexionatu eta herri independente bilakatu baitziren. Gaur egun Ondarroa eta Berriatuaren artean bada hauek lotzen dituen erregebidea. Erregebide 18. mende inguruan hiribilduak lotzen zituzten bideei deitzen zitzaien. Hiribilduetan kokatzen zen garai hartako ekonomia, jende librea bizi baitzen bertan. Artisauak, larruontzaileak, eskulangileak, Ondarroatik hasita, beste batzuen artean, Markina, Xemein, Durango eta Bilbo hiribilduak lotzen zituen erregebide honek. Inguru honetan batez ere, arraina, gatza eta artila izan dira ekonomia garatu zuten elementuak. Itsasotik Ondarroako portura heltzen zen arraina kontserbatzeko eta beste hainbat tokitara garraiatzeko gatza heltzen zen Kesaltza Añanatik. Horrez gain, artila garraiatzen zen batez ere inguruko herrietarako. Euskal Herrian, euskara da gure ondare nagusienetako bat, eta beste herri batzuetan gertatzen den bezala, Ondarroa eta Berriatuaren artean 4 kilometro eta erdiko luzea den erregebidean ere hizkera aldatzen da. Historian zehar, batera egon diren herri hauetan, betidanik egonda hizkeren arteko desberdintasuna. Gaurkun berritxure etorria, Saioa Lopezea Zalkartza, bera Euskal Filologian lizentziatu da eta gaur egun Ondarruko Institutuko irakasli. Hizkeri buruzko elkarrizketa bat egingo berai, batez be Berritxuko eta Ondarrukoei buruz. Bueno, nire iritziz, esango neuke, hizkera propioa eukitxean aberastasunek itzela dile, eta arrisku egiz esan gitxi deukezela. Bueno, zer da lata? Dano dakigu, 60ko hamarkadatik euskara batua deukegule horre sortut eta indarrin. Ordun, arazoren bat balego alkarreaz komuniketako, badeukegu gure euskara estandarra eta modu formalin eta erabiltzeko euskara batua. Hizkerak dauken inderra eta lexiko aldetik batez be, edo goten dizen alternantziak edo goten dizen kamisuk aditzin eta bar, horrek suposatzen dau aberastasune herribako txai toke eta jakone tokian tokiko euskeri erabiltze osunin aberastasune da nire eure ustez, eta herriko jentik erabilaz aparte, inguruko epe gaur egun erabiltzeko aukeri daukau. Arriskoik ez deuke. Arrisku deuke gazteleri erabiltziek, edo beste hizkuntza bat, eta kasu honetan, gure kasuen izango litzake gazteleri erabiltziek, horrek deuke arrisku bat. Ze horria ez da guri edan euskerie. Baina zein euskera erabili, berbetan dauesenak ados badaz eta alkar ulertzen badabe, danak onak. Gaur egun oso hurbildaz, ezta? Ondarro eta Berritxu, adibidez. Oso hurbildaz, da ikustea, jo, Jesus, 4 kilometro terdixen olako kamisuzan egoleike, ba. Baina oindala atzo, historixan 100 urte estileko izer, oindala 100 urte, edo oindala 80 urte, kilometruk askosin, ordun, hainbeste urtin daukegun hizkuntzi danez da oso zaharra danez, mantendu egin izen da tokian tokiko euskerien. Gaur egune ez da ezer kilometro aldetik, baina ordun askosan. Eta oso zaharra danez, horrek gauza bat esan nahi dau. Guri dana ondo zaindu dugule. Ze, adibidez, gaztelera, bueno, ja arautute daukegu, ja inbeste mendetan, eta euskeriek ondik mende bateko arauek ez daukez, oza, denporak itxiko kontu da. Ondik oso zaharra danez eta birgena izango litzateke berbi, normala da txokolatie esati markinin da Berritxun txokolati. Edo Ondarrune erabiltzie demasa eta Berritxune asko. Baina oso normala da, eta horrek nahi dauzan, oso zarra daukegun zeo zer eta altxorra daukegule eskuetan. Ondarruko eta Berritxuko kalitan entzuleike hizkeren arteko desberdintasune. Hori erakusteko bi herrixetako pertsona desberdinei galdetuko zau, ia honek berbak zeren ezatetxu ezen. Axuetak. Zapatia zintxak? Zintxak?
Atzo kala bajatu nintzen. Atzo kalea bajan etxan. Atzo kala bajatu nintzen. Arrauzixe. Arrauzixe, Arrauzixe. Berba politxek euskaraz asko daz. Jesus, asko daz. Beintxandu berbi, amendik kanpora esate otenin edo. Digatzen da, Jesus, berba da hori edo. Eta gero ondarru arrez, matxi eta holan, baina oso politxe beintxantzegate ania. Naiz eta herri bakoitzak euskara erabiltzeko bere modua izan, hori ez da banatzeko arrazoia. Euskarak batu egiten gaitu bakoitza bere berezitasunekin. Euskara erregebidea bezala leku eta pertsona desberdinak batzeko ondare bat delako. Euskara eta gure herrietako hizkera propioak ere gure ondare garrantzitsuenetako bat dira. Zer izango ginateke bada komunikatzeko tresnarik edukiko ez bagenu?